Arratsaldeon eta ongi etorri danoi. Euskal selekzioa Venezuelaren kontra partidu hori ikusiko dugu. Oraintxe Ariz Navarra kiroldegitik, Gasteiztik zuzenean. Saskibaloian eta Euskal selekzioan neskek gaur eta bihar nazioarte mailako partiduak jokatuko dituzte Venezuelaren kontra. Euskal selekzioak aurreneko partidua nesketan eta Saskibaloian 1980 urtean jokatu zuen. Eta orduzkeroztik urtero saiatu dira partiduak jokatzen gizonezkoak bezalaxe. Venezuelako selekzioari dagokionez, FIBA Amerikaz txapelketa prestatzen ari da eta horretarako Europako bidaia egin dute, Europara egin dute bidaia eta besteak beste joan den astean Espainiaren kontra ere jokatutakoak dira. Eta ikusten duzue, lehendakari jauna ere hemen dago, Urkullu jauna, eta baita Euskal Saskibaloi Federazioko presidentea ere, Arturo Aguado jauna. Euskal selekzioa Venezuelaren kontra beraz, aditu lanetan gaur, Aitor Uriondo, arratsaldeon. Arratsaldeon, Asier, ikusentzule guztioi, arratsaldeon. Saskibaloian aditua, jakina, baina baita emakumeen Saskibaloian ere, besteak beste aurten Araskiko entrenatzaile izan dagoa. Bai, hala da, urtasko gizonezkoekin pasan ditu, baina azkenengo nire kirol jarduera hortan, batetik ondarribin ibilitakoa eta Araskin, eta hementxe selekzioan ere baditu Araskiko jokalari batzuk. Euskal selekzioko jokalariei dagokienez, batez ere Gernika eta UPV-koak dira, ez? Iruna, Araskikoak ere beste hiru eta gero beraberakoak ere bai 14 jokalari gaurko partidu honetarako, eta ikusten duzuen moduan oraingoz protokoloan gaude, baina gauza ederra da, Saskibaloian eta emakumetan ere Euskal selekzioa ikuste. Noski, batetik kirola eta bestetik sentimendu ere hortxe dugu, ez? Badaki golako jarru ere, golako partidek eta helburu ezberdinak jarraitzen dituztela eta argi dago, estenatoki ederra dela gure neskentza, gure kirolarientza, beraien maila hori erakusteko. Eta azkenengo urte hauetan, gainea, Euskal Herri mailan jokalari benetan interesgarriak irtetzen ari dira, klube kriston lana ari dira egiten, herrialde ezberdinetan, eta hori gaurkoan ikusteko aukera izango du. Eta gainera, espero dugu, goi mailako ikuskizuna, eskaintzean oski. Eraserkiak, himnoak orain, Venezuelako lehenengo. Horba, Venezuela, FIBAn 34. postuan dago, Edmontonen, Kanadan jokatuko da FIBA Amerikaz aurten eta txapelketa hori prestatzen ari dira. Gero hor, Olimpiar jokotarako sailkapenare jokoan izango da. Euskal Eraserkia orain.
Horba, txaloak Ariz Navarrako kiroldegi honetan, Gasteizen, Euskal Selekzioa eta Venezuela aurrez aurre esan bezala. 3 minutu partidua hasteko, Txakartegirekin, Jon Txakartegirekin, entrenatzailearekin egon gara, oraintxe minutu batzuk. Jon Txakartegirekin gaude, hautatzailean, gauza handia da Euskal Selekzioan nesketan eta gainera saskibaloian eta seniorretan ikustea. Bai, niretzat hori da selekzioa hau gidatzea, oportunitate bikaina da niretzat, emakume selekzio hau entrenatzea, eta, bueno, pozik nago, bi partidu hauetan entrenatze bezala aritzea, eta oso pozik, bai. Ze maila dute, Venezuelaren kontra Euskal Selekzioa eta Venezuelaren arteko partidu honetan, ze maila espero duzu? Bueno, Venezuela herria handia da, gu baino handiagoa, baina, bueno, gu espero dugu konpititzea, gure hoberena egin behar dugu partiduan zehar borrokatzeko eta konpititzeko, eta gauzak ondo egin ezkero, naiz eta zaila izan, bueno, gure aukerak izatea da gure helburu nagusia. Eta ze partidu itxura hartzen diozu hasi aurretik, esan nahi dute Euskal Selekzioaren ezaugarriak zeintzuk dira? Bueno, gure ezaugarriak dira defentsa izango dira, defentsa gogorra, abiadura, eta gero erasoan balienteak, ausartak izatea, ez durarik gabe jokatzea, eta bueno, determinazioakin jokatzea, hori da gure helburua erasoan, eta gero defentsan borroka eta borroka. Eskerrik asko bat, eta suerte. Eskerrik asko. Txakartegi. Jakina badakizue, aurten GBZ-en, Gipuzkoa Basketen egon da, Jaume Ponsarnauren laguntzaile taldean, eta orain berak esan duen moduan, ore handia Euskal Selekzioan entrenatzaile eta hautatzaile. Hor dituzue, gaur partiduan izango diren jokalariak. Euskal Selekzioa dagokionez, Zeneritz Larrañaga, Maria Surmendi, Arrate Agirre, Judith Monasterio, Lara González, Ane Aldalur, Julene Olabarria, Onintza Aduriz, Naiara Diez, Laura Pardo, Jaiza Lázaro, Sara Iparragirre, Maria Erauz eta Murgil, eta Cristina Molino Ego, Jon Txakartegik deialdian sartu dituenak, eta bostekoan, Surmendi, Molino Ego Olabarria, Aduriz eta goian jokatzeko, pibo moduan jokatzeko, Lázaro. Hori Euskal Selekzioari dagokionez, Venezuelan berriz, Mayernin Andaeta, Silva, Corrales, Márquez, Ortega, Durán, Pérez, Marcano, Polanco, Bolívar, Guzmán, Barkatu, Garate, Rivera eta Almeida. Oscar Silva da entrenatzaile nagusia, eta bostekoari dagokionez, Roselis Silva izango da antolatzailea, Ortega eta Márquez, eta gero Marcano eta Polanco, Cintia Polanco, abobo taldeko jokalaria, bost edo pivot modura. Dena prest beraz, partidua hasteko. Aitor, makina bat ikusi dituzuzuk nesketan, ez da? Zer ikusi edo zer espero genezake honelako Venezuela eta Euskal Selekzioaren arteko partidu honetan? Bueno, bostekoak ikusita partida interesgarria izango dela, ziur nago. Batetik Euskadin ikuste ditugu, ia esperientzia duten jokalari batzu, Maria Surmendi, Olabarria, Aduriz, badia jokalariak urta daramazkitenak punta-puntan. Azurmendi bera urten Konkeron, Huelban, benetan denboraldi izugarri hona indu, bere garaian Obenasa, Iruñan ibilitako jokalari nafartarra, eta bestetik jokalari gazteak bai, ez? Cristina Molino bera, aurten ere estatuko selekzioan, 19 urteko selekzio hortan hautatua izan da, bai, eta baditu hor benetan jokalari interesgarriak, ez? Eta Venezuelan aldetik, orain arte ikusi duguna, Europa mailan egiten ari dien turne hortan, joko benetan ezberdina, ez? Batetik eraso oso murritzak, berehala saskia bilatzen duen modu hortako jokua batetik, eta defentsan berriz gauza ezberdinak proposatzen dituzte, ez? Bi baten kontrakoak lehenengo pasetan, oso joko Europa mailan ikusten ez den jokua, ez? Eta jokalarien tipologia ere, fisikoki ere, nahiko ezberdinak, ez dira jokalari altuak, baino bestetik badute, zonak aldean eta jokatzeko, espazioa, gorputza eta ondo manejatzen dien, nahiz eta jokalari txikiak izan, ondo manejatzen den jokalariak.
Uruñuela eta García dira epailea gaurko partido honetan. Hasi egingo da norgehiagoka. Hasi da neurketa, lehenengo baloia berdea da, lehenengo baloia Euskal selekzioarentzat da. Maria Asurmendi, Konkerokoa, Aitorrak esan bezala, antolatzaile lanetan. Konkeroko bat, UPV-ko 2, Gernikako bat eta Araskikoa, hasierako bosteko honetan. Errebotea Lazarok, eta aurreneko jaurtiketa, aurrenengo saskiratzea, Euskadik, Maria Asurmendik egindakoa, kanpokaldetik gainera. Bai, eta lehenengo bi jaurtiketak 3,10 eta kontuz Euskadik momentu honetan 4 jokalari ditu, benetan oso jaurtitzaile ona dienak. Olabarria bera aurten, lehenengo dibizio hortan onenetarikoa izan da 10 hortatik. Asurmendi, lagunei, taldekidei zer egin behar duten esanez. Aturiz Egalekoa, barrukaldean baloia, ez, Uztaia ikutu, hala ere errebotea. Ez du Lazarok azkenean hartu. Venezuelakoentzat izango da, eraso aukera. Euskadik bizkor mugitu beharko du baloia, hor ere defentsan ikusi bi baten kontrakoa, ondoko marran berehala saiatu dela egiten, eta baloia azkar mugitu ezkeo, jaurtiketa errexatu baditzazke txakartegien taldeak. Urruneko jaurtiketa ez da sartu hor, Silbak egindakoa, kontrarasoan jokatzeko moduan dira orain. Euskal selekziokoa, urruneko jaurtiketa berriz ere, ez, errebotea berak jaso du eta sartu ondo Naiara Diez. Aldaketa eginda zeukan eta hor txakartegik. Olabarriaren ordez ipini du Diez. Goz eta huts, hasiera ona. Kanpotik ezinez, Venezuela orain arte. Eta barrukaldean, errebotean nagusi gainera. Euskadikoak. Bai, eta erritmo hau inposatu ezkeo, Euskadi kalidad aldetik, gaitasun aldetik uste gehiago da, baino Venezuelatarren taldean badaude jokalari pare bat, esperientzia dutenak, partida moteltzen saiatuko dien horietakoak, eta erritmo hau ondo datorkio Euskadiri. Asurmendi, jaurtiketa ez da sartu, errebotea horre ondo itxita zuten Venezuelakoek, baloia Amerikarrentzat izango da, hobeto sartu da partiduan Euskal Selekzio. Bai, eta Adurizekoen jaurtiketa egin duenean hau askotan UPV-en ere egiten du, ez? Naiz eta Egaleko jokalaria izan, lauko posizio hortan askotan erabiltzen dute, eta berak mobilidad handia du, jaurtiketa ona, eta zela irekian, kantxe irekian, abantai handiak eta ditzaken jokalaria. Eta beldurreka, jaurtitzen du gainera, ikusi dugu. Bai, eta gaina olako partidak hortako izan mardia, batetik, berai edakiten erakusteko, eta erritmo handiz jokatzeko partida dira. Aduriz eta Asurmendi. Biko defentsa egin diote hor, berriro ere jaurtiketa Uztaian jo eta sartu ez, errebotea ondo jaso du hor Jaiza Lazaro, Gernikako pivotak, berriro ere irukoa da, hau Uztaian jo, ona, zein ondo etorri den Lazaro baloiaren bila, ez da, eta egia esan, posizioa hartu du, baina ez zeukan, kontrakorik aurrean. Bai, hiru erasoko errebote hartu du taldeak, eta lehen esan detena, ez? Venezuela proposatzen duen defentsakin, olako egoera asko emango dira, eta horri etekin ate bar. Eta gainera, kanpotik jaurti ari dira, eta ez dute asmatzen. Asmatu ezean, noski, punturik ez, eta aldaketak. Entrenatzaileak, ez zaio gustatu itxura baten nola hasi duen partidua bere selekzioak. Esan orain arte nagusi da. Hiru jokalari aldatu ditu batea, eta ikusi beharko dugu, zenolako aldaketa horrek zer erakartzea. Ez dago hor pertsonalik epaileen arabera, berriro ere kanpokoa da jaurtiketa orain bai. Orain sartu egin du lehenengoa Duranek, Mariana Duranek. 3 puntutakoa, 7 hutseko partziala zen, norgehiagoka hasteko. Bai, markatu. Bai, eta gainea erasoko jokortan ikusten da, ez? Sistema aldetik eta, txakartegik 3-4 sistema landu ditula eta taldea ondo barneatua ditula mugimendu horiek, berriz Venezuelak, naiz eta denbora gehiago eraman, FIBA Amerika lehiaketa hori prestatzen, joko mota oso ezberdina da. Europan jolasten denakin ez du zer ikusi. Utsartea kantxan eta 7-3 markagailua. Lehenengo behintzat, hasierako minutu hauetan, desente beroago partiduan sartuta, beste jarrera bizkorrago batekin Euskaldunak.
Bai, eta Txakarrek ere parte ama hasi baino lehen ere komentatu dugu, ez? Benetan aipagarria zela entrenamendutan neska hauek erakusten ari diena. Benetan selekziontara etorri nahi dute, lan egin nahi dute, eta badakite gaina estenatoki polita dela, beraien kirol honi bultzada emateko, nesken saskibaloia gaur egun Euskal Herrian benetan punta-puntan dugu, eta bultzada hortan jarraitzeko olako partidetan maila ona erakutsi behar. Bai, eta gaina beti da horea, norberaren herriaren izenean jokatzea, ez da? Eta Euskal Selekzioan ere bai, jakina. Dena den, Venezuelako bostekoa berehala, etorri da, kantxara. Ez zeukan ze esan handirik entrenatzaileak antza. Bai, esan dugu, berain funtzionamendua ezin dugu gure klubek eta gure taldeek. Ez da erraza ulertzen. Ezin da konparatu beraien mentalidadea, beraien kultura eta... Kari beharra. Ezberdina eta jokuan ere nabari da, ez? Eta bain zuk esan dako, utxartean ere, lau hitz eta berriro ere kantxa gaina. Bigei batekoa, dauka honintza Adurizek, esan bezala, UPV-ko jokalaria. 24 urte, 1,82. Joko aurrera eramanez Mariana Duran. Corrales. Barrukaldean ez. Pertsonala erasoan. Adierazi diote hor Josimarri. Beraz baloia berriro ere berdea izango da. Berdea, gorria eta zuria. Hiru kolore. Ikurriñak. Eta erasoko bigarren falta atera du Euskadik, eta benetan defentsaldetik eta esan dut. Landuagoa. Bai erasoan, bai defentsan, kontrola taldea badakiztera imardun, eta hori da gauza garrantzitsuena. Berriro ere kanpotik jaurtiketa ez, Uztaian jo, eta errebotea orain Venezuelako entza da. Azkar jokatu Silva, bera bakarrik alde batetik besteraino, ez da iritsi ondo, eta orain... Bestaldean, transizioa azkar bat egiteko modua badago, ez du nahi itxura batean Azurmendik. Berak jaurti, sartu ez. Errebotea, Venezuelakoena da, naiz eta Molinuevok eskutan eukituen. Bai, oraingoa bai, Silvak egindako jaurtiketa lehenengoa barrukaldetik. Bai, eta Silvak aurreko partidetan ere, naiz eta jokalari txikia izan, neurri txikiko jokalaria, baina oso azkarra eta bintza fisikoki, kontrarasoak eta amaitzeko jokalari noain ere ikusi dugu. Defentsan ere gogorra, Molinuevo sartu da, baina eutsi egin dio baloiari. Iez hor, eskuartetik, kontrolik gabe gelditu da baloia, jauzia izango da. Azkarrak, Hemen esan nahi dute, eraso guztiak Euskal Selekzioak gehiago lantzen ditu itxura batean sistemak, baina zuga aipatutakoa Venezuela azkar. Bai, eta horrek askotan anarki pixkat ere katzen du, ez? Da, Venezuela hortan eroso sentitzen da, eta Euskadizta olako jokuan erori da, kontrasoak bai, baina beti ere kontrolpean izan da, eta behar de moduko erabakiak hartu. Ona orain, bai Josemar Corralosen saskiratze hori, ona esan nahi dut, kontaktua ondo eutsi diolako kontaktuari, eta gero ala ere jaurtiketa ona atera duelako. Urbildu dira, 10:07. Bakarkako jokaldia egin nahirik orain Azurmendi, urruneko jaurtiketa Uztaian. Berriro ere, Olabarriak jaurti, asmatu ez eta antolatzaileak badu. Lagunei zer egin behar duten esateko agindua, behin eta berriro ari gara ikusten, Naiara Diez, barkatu. Egaletik keinua egin, sartu eta berriro kanpora ateratzen. Ba, eta kasu honetan Lazarori 3 segundu pitatu dizkiote, bera lan honean dabil, baino kanpoko jokalariek ez dute topatzen, barnekalde hortan, da uste hor taldeak badu nolabaiteko abantaila, eta horri ere tekinatea barko liokete, ikusita, azkenengo jaurtiketak ez dela inola zero onak izan. Igerri egin diote hor, Silvak egin nahi zuen jokaldiari Olabarria. Barrukaldean, ona orain, Aduriz erdikaldetik zein ondo etorri den, pasea primeran ikusi du Olabarriak eta 12. puntua. Erreboterik, etzeukan hor, Venezuelak. Joan etorriko norgeiagoka da. Bai, eta berri hori ikusi du, Lazaro trailer modun korrik aiten, lehen Adurizeke abantaiatea du, olako transizioetan, eta horri oaindik ere gehiagotan bilatu behar dute, baina pixkat erritmoare moteldu, ez? Ikusten delako Venezuela, hasi dela, bere puntutxoa lortzen, ez? Orain Duranek berriro ere
Saskiratzea eta 12-9. Poliki-poliki. Hasierako momentu hori oso ona izan du Euskal Selekzioak, baina itxura batean Venezuelak igarri dio dagoeneko jokamoldeari eta orain nagusi dira azken minutu hauetan. Ona. Eta Utxartea eskatu behar, Txakarteik. Utxartea eta bi aldaketa prest. Monasterio eta Laura Pardo, ez? Bi jokalari, esperientzia asko jokalaria. Monasterio beste nola egiteko, ritmo motelago bat emango dio taldeari, eta bestetik Laura Pardo, barnekaldeko joku hortan oso pasatzaileona da, erdi distantziako jaurtiketetan ere portzentai altua lortze dituna, eta defentsa naiz eta fisiko aipagarri ez izan, oso burua oso ondo erabiltzen du, eta baloi asko errekuperatzen ditu, eta imaginatze taldaketa honekin taldeak beste horreka bada erakutsiko. Entzun dezagun, Txakartek. Pues un poquito más fuerte, ¿no? Un poquito más fuerte y ya la pitarán. Y la primera no, pues la segunda, ser duras. Si no se la robamos y corremos a contraataque. Estamos perdiendo las uñas, pero arriba, uñas arriba, luego vuelvo. No lanzáis abajo, no esperéis. El ataque. Bien, intentamos correr. Aquí, no cebéis el llegando, no lo cebéis aquí. Lo queremos cebar aquí en la vuelta. Aquí sí. Y luego abiertas. Que siguen dándonos tiros. Tiramos, no hay problema. Lo que me preocupa dagokionez, bost egin ditu orain arte Adurizek. Bera da saskiratzearerik onena, hirukoa sartu du Azurmendik, eta Lazarok ere barrukaldean beste bat. Eta bost ditu Duranek Venezuelako taldean. Eta Duran bera jokalari interesgarria, esan detean jokalari txikia, baino baloia oso ondo manejatzen duna, eta baloia eskutan dunean argi eta garbi vertikalki saskiratzea bilatzen saiatzen da, eta aurreko partietan esan detena puntu asko pilatu ditu. Azurmendi eta Aduriz. Orain Monasterio ere jokatzeko dago bai. Bat eta bilanak egingo dituzte Monasteriok eta Azurmendik. Ez du jaurtiketarik ikusi orain honetan Adurizek. Kanporantza hirukoa da. Ez da sartuko. Errebotea Bolibarrek. Eta kontrarasoa egiteko moduan iritsi dira defentsara, baina hirukoa urrunetik ez. Errebotea Euskal Selekzioarentzat da. Azurmendi eta Monasterio. Gernikako jokalaria kanpora atera berriro ere. Ondo mugitzen. Oso. Baloia pasea eta pasea. Barrukaldea eta kanpokaldea. 6 segundu. Jaurti egin behar, hor da jaurtiketa. Ez da sartuko. Errebotearen bila berriro ere Bolibar nagusi pertsonala. Egin beharrekoa behar da. Bai, taktikoa izan da, pertsonala, baina erasoan ikusten dugu baloia oso ondo mugitzen ari dela, baina ez da jaurtiketa horiek permititu ditute, utzi ditute, eta hortan erortzen ari da Euskadi. Nolabait, barnekalde hortan erreferenteren bat behar dute, Laura Pardo dugu momentu honetan zonakalde hortan jokatzeko, eta ikusten dugu, zenolako portzenta itxarra. Agirre, lehenengo minutuak ditu. Araskiko jokalariak barrura. Pardok egin du saskiratzea. Oraingoz Venezuelakoak bintzat ez dira aurretik ipini, eta hori beti ere patxada apur bat eukitzeko, ez da? Etxean jokatuz batez ere. Garrantzitsua da. Errebotea Agirrek berriro. Azkar jokatuko aldu, zain dauka Monasterio. Eta irekita Olabarria. Eta lehen aipatu duguna, ikuste dugu Monasterio sartu denetik, sistema jolastu nahiean, berak zentzu handia ematen dio jokuari, eta hortan bere kideak ere jarraitu inbar diote, ez? Jakinda, Venezuela bestela gustora sentitu daitekela, olako jokuan, ikusi dugu, badakitela jokontan puntua pilatzen. Azkar jokatu nahirik orain Euskal Selekzioa, baloia galtzekotan izan da hor. Monasterio ez. Orain lasaiago, sistema. Agindu du. Irekita dauka Agirre. Barrukaldean berriz. Pardo, ona Pardo dena. Aipatu jokalari honek esperientzia handia du, badaki saskira bizkarra manda baloia jasotzen dunean, beti zentzu handia ematen dio jokuari, bai pasatzaile modu, bai berak amaitzeko, naiz eta jokalari nahiko
motela izan bere mugimendutan, baina oso ondo markatzen ditu, fintak oso ondo erabiltzen ditu, keinu guztiak, eta oain ere ikusi du zen olako gaitasuna saskiratze hori lortzeko. Eta etxean ari da jokatzen Gasteizen. Arraskiko neska. Pertsonala egin diote hor, Monasteriori. Albotik, aterako du Euskal Selekzioak. Lehenengoa da Markezen pertsonala. Eta baloia jokoan ipintzeko prest Agirre. Aurkitu du Monasterio. Biko defentsa egin diote gogorra, Ondo, oso ondo defentsa horretan Venezuela. Ez ustean harrapatu dute behar bada. Bai, segunduak amaitzen di joa heinean, bi baten kontrakoiek askotan egite dituzte, eta gero eskuak asko erabiltzen dituzte. Epaiek ere nolabait azkenengo defentsa horietan, utzi egin dute, baino joko gogorra, esku asko erabiltzen, eta Euskadiko taldea badaki, asko jaso barko ditula, eta bera benetazko konpetizioa prestatzen ari dira, Ona, ederki mugitu dute orain baloia Venezuelakoek. Kanpotik barrura nola ekarri duten baloian, eta saskiratzea Corralesek lortu du, bukatu da. Laurdena, 16 ditu. Euskal Selekzioak 13 Venezuelak, itxura batean behintzat jokamolde desberdinak, jokatzeko modu desberdinak dira bi selekzioak. Oso ezberdina, baina ikusi dugu Venezuela gai dela olako egoera ezberdineta adaptatzeko, ez? Naiz eta Euskadi askoz ez orekatuagoa, sistematikagoa hasi parte horren hasieran, apurka Venezuela defentsa mateze esku asko erabili ditu, bi baten kontrakoak eta akatsak agertzen hasi dira, eta akats horiek agertzen denean talde Amerikarrak abantai handia ateatzen du, ez du inolako bildurri jokatzeko orduan, badakite beraien jokoa hori dela eta akatsak beraien joko barnean daudela, ez? Hori ondo barneatuta dute, inolako bildurri gabe, eta Euskadik ez du erreixa izango selekzionen aurten. Deigarria behar bada, hirukoi aurtiketa asko, 11, ez da? Euskal Selekzioa bakarra sartu du. 12, hori da, eta bakarra sartu du. Hirukoetan berriz, 8 egin ditu Venezuelak eta bat sartu, ataz besteko eskaxa dira. Eta 12 jaurtik eta 3 jaurtik eta asko dira, baina hasierako bosteko ikusita, jokalari horien tipologia ikusita, normaltzat eman dezakegu, jaurtik eta asko gotia, baina ikusita zenolako portzentaiak eta lortu dituzten, laurden honen bukaeran jokatutako beste egoera batzuk eman behar dira. Laura Pardokin jokatzen, Lazarokin barnekaldean jokatzen, Adurizek ere transizioetan abantai handia lortu ditzazke iritsita, trailer modun, eta bestelako, eta nolabait horrek emateko jokuari, bestela zaila izango da, portzentai haue mantendu duz, abantai hau mantentzen. Baiz, orain arte behintzat, partidu aserari esker, 7 eta hutseko partzial horri esker, ez da? Dago aurretik markagailuan Euskal Selekzioa. Hurrengo minututan Venezuelan aldetik ere behar bada beste defentsa mota batzuk ere ikusi itzazkegu. Zonakako defentsak ere erabili izan dituzte, bere baino garaiagoa dien taldeen kontra. Badakitelako fisikoki Amerikar lehiaketa hortan zailtasun handiak izango dituztela eta defentsa ezberdina prestatuta dituzte. Hasi da, bigarren laurdena. Monasterio joko antolatuz. Berriro ere bikeko trapa, Bai. Blokeo zuzena ematen den bakoitzean aldaketa edo bi baten kontrakoa egite dute eta horrekin erasotzailea behartu egite dute pase ematen. Eta pase horren ondoren berriro ere bi baten kontrola saiatzen dira. Ez da defentsa erresa izaten, ez badezu baloia behar den modu mugitzen, ez? Eta boten bitartez ezin da inolaz ere olako defentsa apurtu. Pasen bitartez apurtu behar da, lehenbailen, baloia beste iskina, bestalderara eramateko asmoakin. Eskautina, maila honetan, lehengoan esate baterako Espainiaren kontrako partidua ikusita izango dute osorik noski eta landuta. Esan nahi dut hori, biko defentsa hori egingo diola, Euskal Selekzioa badaki. Bai, baino egia da entrenamendu gutxi izan diela eta dana ere ezin dela behar den aina landu, ez? Baino argi dago badakitela zer egiten duen beste taldeak eta askotan naiz eta entrenatu, gero kantxa gainean ez da hain erresa izaten, ez? Ez.
Hori selekzio mailan, klub mailan edo lagun artean ere bai. Entrenatza eta ezagutu. Hori da, eta entrenatzaileentzat askotan frustrantea izatea. Hilabeteak landu eta partia garrantzitsuenean, normaldan ondo egite dituzun gauza horiek ez dira irtetzen batzutan. Pentsa, hain entramendu gutxikin, oraindik ere zailago. Bai, hori ere azpimarratu beharrekoa da, noski. Selekzioa izanik, ez da dela klub batean bezain bat entrenatu, ez dutela entrenatu hainbeste elkarrekin, nahiz eta jarrera eta gogoa izan, noski. Monasterio eta Olabarria. Kanpokaldean Aldalur. Urruneko jaurtiketa barrura. Hirukoa da Aldalurrek egindako jaurtiketa hori, 19. puntua, auspoa, arnasa ematen dio taldeari noski kanpokaldetik asmatzeak. Bai, eta berri hori bostekoan argi eta garbi ikuste du, batetik Aldalur, bestetik Olabarria, jokalari jaurtitzaile ona dien jokalariak, 4 jokalari txiki eta Laura Pardo barrutik, eta Txakartegik argi eta garbi du erasoan zer landu nahi duen, 4 jokalari irekiak, 3ko jaurtiketa horiek iritsiko dian, naiz eta oreka hori guk eskatu, baino taldea barnekaldean ere pare bat jokalari bakarri ditu eta joku hau bultzatu behar du. Ondo defentsan Aldalurrek baloia lapurtu egin du. Azkar jokatzeko moduan da Euskal Selekzioa ez egin dio hor. Eta Silva orain arte bentsat Venezuelako taldean defentsan oso azkarra da. Arin mugitzen den jokalaria da eta aurrekaldera doanean ere bere lana ondo egiten du. Bai, vertikaltasun handia eta gaina ikusten da lidertza aldetik ere bilatu egite dutela, berak asko hitz egiten du, bere kideekin da argi eta garbi galoia ditu talde hontan. Bai, joko antolatzailea ere bai, playmaker esaten den hori, ezta? Lagunei, taldekidei zer egin behar duten esan da eman eta gero begira. Ez da sartu, baina bizkarrez ere jaurtitzeko kapaz izan da. Olabarria, barrukaldean Aldalur, oso ondo mugitu dute, zuk lehen aipatutakoa, Aitor, pivotak laguntza eman eta hegalekoak sartu, ezta? Bai, Silva erasoan erorita geratu da eta abantaiaz duten. Hain ere ikusi dugu, ez? Aipagarria bai, Silvak bitan ikusi dugu egiten, saskiratzea jasotzen dutenean, lehenengo pase hortan, beisbol deitzen dugun pasea, berala bilatzen saiatzen dira, aurrekaldea pase luza emateko. Gaur egun, ez da normaltzat ikusten hemengo ekipoetan olako egoerak hain mekanizatuak, ez? Da, kasu honetan, Venezuela ikusten dugu, baloi ateatzen duten momentuan, berala, hori saiatzen dutela, eta horrek ere baloi batzu galtzea ekartzen du. Errebotea orain Venezuelako entzada. Silva. Azkar jokatu nahi dute. Ortega. Zenair Almeida da. 26 zenbakia. Eta berriro ere oso urrunetik egindakoa, orain ere Silvak. Azkar jokatzeko moduan dira Euskal Selekziokoak, ez du pasea ikusi Agirrek eta ustelik eman nahi ez, noski. Aldalurrentzat, 3koa da. Ez da sartu errebotean. Pardo zegoen, baina baloia esku artean hartzerik ez du izan. Markagailuan 21 eta 13. Partzial ona berriro ere, laurdena hasi denean. Baloia galdu egin dute, ona defentsa. Ona eta Aldalurren sarrera interesgarria bai. Bera berez UPV-ko bigarren taldean jolasten du, bera taldean eta fasea jolasten ibilidia, Liga Femenina bigarren mailara igotzeko asmoakin eta benetan oso partido onak egin ditu eta gaur ere aulkitxotik irten da, 3ko jaurtiketa bat, 2 baloia rekuperatu ditu, zentzua ematen dio jokuari eta benetan interesgarria berak emandakoa taldeari. Bai, eta mehatxua kanpokaldetik gainera. Posteko balorazioan da, parto zazpikoan, momentu honetan balorazio honena eurek dute Euskal Selekzioan. Hor da Aldalur. Laportu egin diote, kendu egin diote baloia, kontraraso bizkorra, ondo, Ondo, Silva, Joseli Silva, estatu batuetan graduatutako neska da, hala esan digute. Informazioa emateko orduan Venezuelako taldekoak egia esan berriro ere Aldalur barrukaldean personala egin diote, bai.
Jokalari gogorra dira, Oso. bai, faltak eta egite dituztenean, benetan gogorra dira, indako faltak. Hala behar du, ezta? Bai, bueno, epaiek hor ere listoia nahiko goian jarri dute, eta ez daki gero FIBA Amerika hortan hasten dienean horrekin arazoak izan ditzasketen, baina badakite, energi extra hori behar dutela jakinda, fisikoki ez dela selekzio garaia eta arazo handiak izango dituztela. Sasoi puntuari dagokionez, denboraldia aspaldi bukatu zen, neskentzat, hemen behintzat, etxean ez da. Ez da erraza izango gero eustea sasoi puntuari, ala gazteak dirata bai. Bueno, normalean postemporada hori luzatu egiten da klubetan, ez? Da jokalari, batez ere jokalari hauek maila on batean dauden jokalari hauek normalean udaran zehar ere lan espezifikoa egite dute, jarraitu egite dute lanean, eta jakinda gaina selekzioekin partidak eta dituztela, saiatzen dian ibadakit, hemengo gehienak behintzat lanean ari diela, udaran iberak ere hemengo jokalari batzukin lan egite du, teknika bakarkako teknika, fisikoa eta bestelakoak, eta badakite mantendu imar diela, benetan, gero denboraldia horren hasierarako behar den modun iristeko, eta beste pausotxo bat emateko, ez, denboraldi batetik bestean. Hobekuntzarako erabili, uda. Hori da. Venezuela erasoan, 23-15, txarra. Pasea ustela, beraz jabetza berriro ere Euskadirentzat izango da. Beti, partidua hasi denetik aurretik dira. Euskal selekziokoak gogoan izan, datu garrantzitsua da. Eta orain jokoa antolatuz, Lara. Hori da. Lara González. Aurten Larak aurra pauso bat eman marko du UPV-en, Leire Diazek ez du jarraitzen taldean, beraiek oso jokalari ona dute, Arantxa Nobokin, Galiziarrak minutu asko jolazten ditu UPV-en joko antolatzaile modu, baina Lara jokalari gaztiak aurten azkenengo denboraldia minutu oso onak eman zituen, eta aurten badaki berak aurra pauso garrantzitsua eman behar du. Hor, galdu egin dute baloia. Euskal selekzioek eta Corralesek sartu du. Egin du saskiratzea. Hor da, Barnera. Erasoan, ez da? Bai. Erasoan adierazi diote, Lara González. 1,74, 24 urte ditu UPV-ko jokalariak. Eta bi laurdenetan, ala iruditu zaibintzan eri, irteera hobea egin du Euskal selekzioak. Badirudi, edo etxean daudelako, edo bestela entrenatzaileak ala aktibatzen dituelako, ez da? Bai, eta behar bada freno taktikoakin irtetzeelako, badakitelako, lehenengo minuto horietan, beira, Silva berriro. Minuto horietan, oreka hori bilatzen, jokaldiak eta bizkak gehiago luzatzen, ez? Da, Venezuela eskua sartzen hasten denean, erritmo altu horrekin hasten denean, beste taldeare askotan, hortan erortzen da, eta minuto horiek zailagoak izate. Ona errebotea, oraingoan, Lazarok. Pertsonala egin diote bai. Garbi gainera, Gonzálezi. Eskua gogor sartzen dituzte, Gonzálezek hor pasea ikusita zeukan. Irekita zegoelako Molinuevo, baina pertsonala egin dio. Silbak, Venezuelan deigarrienetako bat, jokalaria Silva da, Argi eta garbi lehen esan duguna, bai erasoan, bai lidertzaldetik eta berak pixu handia du taldean, eta baloi asko bere eskutatik basatzea, eta defentsan ere ez du inolako, beira, oso esku azkarrak ditu. Pase lerroa hor, Igerri, eta bigei bateko izango da. Ez urratxak. Hori da bai. Hala adierazi dute, epaileek, gaur Juan Manuel Uruñuela eta Gorja García ezagunak. Oso ezagunak Uruñuela, biek urte asko dara mazkite, Uruñuela mengo Gasteiztarra Leb Ligan, Nesken Ligetan, eta leku askotatik pasatakoak, eta benetan esperientzia, eta hemen ere, epaile Euskaldun onak ere baditugula, hori ere aipatu behar, benetan egunetik egunera epaile oso onak irtetzen ari dielako Euskal Herrian. Entesa Ligan ere, badaude. 23-21, hasi da hurbiltzen. Bai, pertsonala egin du hor Josimar Corralesek. Barrokaldean borroka, Borroka polita, bai.
Gogoan izan, Eurobasketa ere jokoan dagoela, nesketan, atzo Espainiak esate baterako, Lituaneren kontra, 72 eta 58 irabazi zuen. Hau bai da bibiri bateko ala. Bai, eta Larari baloia eskutatik kendu dio Silva, benetan jokalari bizkorra, eskuak oso ondo erabiltzen ditu, eta ikusten dugu, jokaldi bakoitzean zeo zerateatzen. Bai, zegera ausarta da, manejoa, ez da baloia eskutan oso ondo erabiltzen du. Partidua berdinduta, lehenengo aldiz, 23 eta gainera Silvak aurretik ipintzeko aukera dauka. Ipini du bere selekzio aurretik, Silvak lehenengo aldiz, 23 eta 24. Pasea txarra berriz ere. Arazoak sortzen dizkio defentsa horrek, orain gainera oso gora eraman dute. Jaurtxik eta libre ondoren presioa kantxa osoan igotze dute, 2 baten kontrakoak eta beira, ez? 14 baloi berreskuratu dituzte, Euskadi galdutako baloiak, eta benetan hortan oso deseroso sentitzen da taldea. Baina bai Euskadi eta bai beste edozein talde. Berai mailako taldeen aurka hortan gustora sentitzen dira, eta orain ere ikuste du. Ondo egindako jokaldia zen, hala ere ez du asmatu hor. Ortegak, Eaba, Diez eta Adurizen arteko jokoa. Barrukaldean ez, igarri egin dio orain ere. Ziuli Markanok, hala ere baloia oraindik, jabetza oraindik. 12 segundu, etxeko entzada. Azurmendi. Eta beira, noraino irtetzen dien, Bi gainekaldean, bi behar dute libre, hor da, ondo bilatutakoa, baita aurkitutakoa ere, errebotea, Molinuego. Bai, oso ondo mugitu dute orain, baloia Euskal Selekziokoak eta honintza Adurizek saskiratzea egin du. Bai, ondo mugituta eta gaina Adurizek hor azpialde hortan jaurtiketa, erdi mailako jaurtiketa horietan portzentai oso altuak lortze ditu, baina esan duguna, taldea baloia azkar eta sentzuz mugitu behar du trapo horietatik irtetzeko. Ez da sartu, tak-tak, Uztaian 2 aldiz jo eta kanpora. Eta 20, atzeen eldera iristeko, ona sarrera, aurkitu du ez ba, Nik uste atzetik nola zetorren oso garbi ikusi du, ez da, Azurmendik, baina hala ere, Silvak ikutu egin dio, zapatileakin, baina ikutu egin dio, Azurmendik erasotu egin behar dio. Silva hor erasotzen ez diotun bitartian gustora sentitzen da, eta lehen Larakin gertatu zaiona. Lara jokalari altua gainea, eta Silva hor azpian sartzenean, baloi asko ikutze ditu, baina Maria Azurmendik hortan askoz da esperientzia gehiago, puntua lortzeko gaitasuna du, eta erasotu egin behar dio. Orain kontrarazoan Venezuelakoak. Pertsonala izango da. Hala egin du da, Gorputzarekin jokoa egiten hor. Hor da, Sorbalda ipini eta babesten, ez da? Ibanei Marquez. Saskiratzea ez du egin, baina jaurtiketak izango ditu. Eta jokalari gogorrak, beraien anarki horren barruan disiplinatuak ikusten dira. Kontra esana da, ez? Baino egia da, beraien joko horren barruan argi dutela zer egin behar duten, epaiei ez diete zer esaten, konzentratuak, badakite zenolako mugak dituzten beraien jokuan, baino argi eta garbi 3-4 gauza oso ondo egite dituzte, eta hortara hiltzen dira, orain ere berri guzteo. Defentsa gora, 2 baten kontrakoa, trapak, zona pres deitzen dugun defentsa inez, eta berriro ere arazo handiak. Bai, eta behin baino gehiagotan ikusi du dagoeneko, beraz, txakarteik ere hori gogoan izan beharko du, ezta? Nola hori da, orain bai. Ondo atea dute orain baloia, Euskal Selekziokoek. Hala ere, kosta, 3. 8 segundu, eta berein helburua lortuta. Baloia berreskuratu dute, eta defentsa oso ondo.
Gaina baloia bere marra atzeruntz pasatzeunean, bere ala balantzea oso azkar egite dute eta berreskuratze dute, beraien posizioa, espazioa, ondo landutako defentsa. Kanpokaldean jokatu zorain Venezuelakoak, falta egin du hor, Lazarok. Berandu iritsi da, baloi alderuntz mostu egin du venezuelatar jokalaria eta Lazaro atzetik iritsita eskuekin falta. Jaurtiketak izango ditu beraz. Endrina Bolibarrek. Hauxe du bere lehenengo puntua. Eta jaurtiketa libreetan danak asmatu dituzte, egindako guztiak asmatu dituzte orain arte, bai Venezuelakoek eta baita Euskal Selekziokoek. Deigarria, datua. Hau ez ba, errebotea ondo. Jaso du, Lazarok. Hala ere, ezin baloia atera. Eta berriro egoera beretsuan gaude, azkenean Utxarte eskatu behar noski. Txakarrek argi ikusi du, horrekin arazo handia dutela, batetik baloia saskiratzean jaso ondoren berehala ateratzen saiatu beharko liateke eta batez ere espazioa zabaltzen. Oso marran oso gainean daude gure jokalariek eta hor espazio gutxi dituzte baloia berden modun ateatzeko. Eta hortik aurrea buru altxa eta blokeo mitartez, lehenengo pase hori lortzen hori da, saiatu eta lehenbailen baloi hori mugitzen. Venimos del lado contrario al centro. Siempre pases cortos y ninguna mierda de pase, ¿vale? Pases duros, ¿sí? Agarro fuerte el balón. Entzuten dugun? Nik ez dut entzuten Txakarte egiten itzak. Cuando ya hemos llegado aquí, si están saltando, si muchas vienen desde el lado contrario, no saben ni dónde vienen, pero necesito balón aquí, esta no está aquí, esta viene aquí, ya está. Laura, me da igual que seáis interiores, no, venid aquí, pase corto, ya no llegan a esto. Y a partir de aquí ahora sí, ya está, Laura, ahora cortáis, buscamos tiros, ser valientes, me da igual. Horba, Txakarte egiten aginduak. Batetik lasaitasuna ematen da, eta lehenengo pasori nondik eta nola atera, ez? Eta hortik aurrea esan diena, ausartak izan behar dela, behin kantxarria pasa ondoren, hor ausardiz jokatu behar dutela, bantaiak hortaz, aprobetxatuz, eta nolabait, vertikaltasuna, jaurtiketak, baina hortako lehenengo kantxardi hori aurrea pasa behar, ez? Eta lehenengo ondoko marratik ondo atera, ze begira, orain bai. Zein garrantzitsua izan daiteken Utxarte bat, ezta? Bai. Ederki, oso ondo jokatutakoa eta ondo bukatutakoa. Bikain. Hauxe da egin behar dena. Bai, horre ikusten da, bostekonek kalidadea badula, ez? Baina askotan, ondo irakurri behar da egoera eta hortako gaude entrenatzaileak askotan, ez? Utxarte eskatu, berriro ere birpasatzeko eta berreskuratzeko ideia horiek, taktikoki zer eta nola egin behar den, da kasu honetan argi ikusi da, Utxarte ondoren, benetan bikain erasotu dutela olako egoera. Berriro, kanpokaldetik, hau ez da sartuko errebotea. Euskal Selekzioaren alde. Adurizek ikutu du, baina azkenengo Bolibarren eskuetan. Eta zego horra dien jokalari hauek, 12. zenbakiak Duranek gure aurrean hemen ukondoko aurpegian jaso du, eta ez du inolako keinurik egin, aurrea jarraitze du, eta lanean. Ona, oraingoan barrukaldeko lana, Laura Pardo. Hau zure jokalaria, ezta? Bai, jokalaria. Esan nahi dut Araskin bere entrenatzailea izan zarela, aurten. Bai, eta jokalari benetan lehen esan detena, holako egoerako sondo manejatze dituna, eta etxean jokatuta, oraindik ere gehiago, ez? Gustora, eta badaki, aukera polita dula, berak dakina egiten erakusteko, Irlandan ere bilitako jokalaria da, eta esperientzia handiko jokalaria. Monasterio, Azurmendi. 12 segundu. Barrurantza egin behar beraz. Azurmendik. Kanpokaldetik jokatu zorain Euskal Selekzioa. Aurkitu dute Pardo, jaurti egin behar. Eta ezin. Jabetza amaitu zaie lehenengoz. Beraz, Venezuelari eman beharko diogu, ez da meritua. Bai, kasu honetan, naiz eta Euskadi baloia ondo mugitu alde batetik bestea, laguntza guztitara iritsi dira, eskua beti goian,
eta Euskadiko jokalari, hegaleko jokalari batez ez dute jaurtik eta errexi topatu, eta azkenean ikusi dugu, zenolako bukaera eman dioten erasoni, Venezuela esan deguna, Lehiakorrak. Bai, uste genu, beste nolaiteko taldea zela, baina ondo landutako taldea da, gaitasun behar bada gutxiko taldea, baina ondo landutakoa, eta talde bat ondo landuta da honean, bai. Ya saben que es una finta al revés. Luisana y Vaney. Tú de aquel lado, tú vas de este lado, José. Finca. Me abro y van hacia atrás inmediatamente. El pase es aquí. Es toque, recibe y pase a un lado. Tócala nada más, busca tocarla. En este caso, vete tú al centro y vete tú aquí. Por si acaso, porque tú eres más hábil, chócala primero y sale. Si tú la tocas, es un dribbling nada más, un segundo. ¿Ok? Es un segundo. Tú o tú. Bai, ez daukate beste zertarako denborarik. Berdinduta dago partidua, 29, eta 2 segundu baino gutxiago, 2 segundu eskas. Puntuei dagokionez, Aldalurrek 7 sartu ditu, 9 egin ditu Adurizek Euskal selekzioan. Eta 9 egin ditu Silbak, 8 Corralesek Venezuela. Ez dut uste denborarik izango dutenik, ala? Beisbol pasea, ez da? Oraingoan laburra, begira. Azkenean Euskal selekzioak egin du jaurtiketa, indargabe, hor, ez da iritsi, ez da beisbol pase hori egin Duran. Bukatu da, lehenengo zatia 29 Euskal selekzioak, 29 Venezuela. Bai, benetan interesgarria ikusi eguna bain arte, ez? Egia da, akats asko dela, baloi asko galdu dela, portzentaiak ere txarrak, baina bai ikusleentza, bai entrenatzailentza uste, Venezuela bezalako selekzio bat ikustea, aipagarria dela, interesgarria, eta azkenengo utxarte hortan ere ikusi dugu, ez? Zenolako komunikazio ezberdina, entrenatzaile, bai, ezberdinak, eta baina benetan interesgarria da olako selekzio bat, gure artean izatea, ikustea, eta gure neskak ere beraien aurka, beraien gaitasun horiek erakustea. Atsean aldian gaude, berdinduta partidu Euskal selekzioak 29, Venezuelak 29. Laizter arte! Arratsaldeon danoi berriz ere, arratsaldeon Gasteizen gaude gaur Ariznabarra kiroldegian. Euskal selekzioa, Euskadi eta Venezuela ari dira jokatzen, 29 berdinduta lehenengo zatian presidentearekin, federazioko presidentearekin gaude. Arturo Aguado jaunarekin, arratsaldeon. Arratsaldeon. Es un gran honor ver otra vez a la selección vasca senior femenina en este caso. Pues estamos encantados en un partido jugando con Venezuela, con el ambiente que hay con la grada, con esta música que suena aquí que te invita a la fiesta, porque realmente es esto, una fiesta del baloncesto vasco y del baloncesto femenino, que es muy importante, que no solamente son chicos, las chicas juegan al baloncesto y muy bien. ¿Cuántas licencias tenéis, por ejemplo, en la federación? Pues licencias federadas estaremos sobre cerca de las 9.000, luego de deporte escolar muchísimas más, y aproximadamente la mitad, un poquito más de la mitad son de chicas. Por lo tanto, reivindicamos las chicas que juegan a baloncesto y reivindicamos este ambiente y esta fiesta. Y entre dos equipos en la élite, en la Liga Femenina. 2 equipos en Liga Femenina 1, Guernica y UPV, con una gran temporada los dos. 2 equipos en Liga Femenina 2 y uno que ha subido este año, el Iraurgi de Azpeitia. O sea, 5 equipos en la élite del Estado, muy pocas comunidades pueden presumir de esto. Y en lo que respecta a la selección, hoy está jugando la selección vasca femenina, luego la masculina, tengo entendido que se va a la República Dominicana en verano. Sí, con ocasión del Campeonato del Mundo, que sabéis que es una de las sedes, el Grow en Bilbao, contactamos con la República Dominicana, que fue uno de los participantes, y hemos realizado un convenio con ellos, de tal forma que la semana que viene van a venir a jugar el equipo U19 que está preparando el Campeonato del Mundo, y en agosto el equipo senior, dirigido por Pablo Lasso, pues jugaremos en la República Dominicana contra la selección de la República Dominicana, que es un referente, y bueno, y no sabemos qué rival todavía, porque lo están gestionando, pero sin lugar a dudas faremos 2 partidos de gran nivel. En lo que respecta al partido de hoy, empate a 29 en la primera mitad.
compitiendo con un equipo que está preparando, Venezuela está preparando la fase de clasificación del Panamericano que clasifica para los Juegos Olímpicos. Están defendiendo muy fuerte, con una gran intensidad física, y nosotros fuera de temporada, porque hace un mes y pico que acabó la liga, pues estamos respondiendo bien, estamos empatando en el descanso, estamos compitiendo, bueno, pues muy contentos y a ver si hay un poquito de suerte, aunque sea de uno ganamos. Eskerrik asko. Eskerrik asko a vosotros. Presidentearen hitzak dira, esan bezala 29 eta 29 lehenengo zatia bukatu denean, Aitor Uriondo partidu politari gara ikusten. Bai, hala da, polita batez esan dugunagatik, ez? Bi estilo ezberdin, bi joko ezberdin, eta saskibaloia ulertzeko ere modu ezberdinak, ez? Eta, bueno, datuetara junda, portzentai txarrak kanpaldeko jaurtiketetan, hiruko jaurtiketetan bi taldeek oso portzentai txarrak izan dituzte, 14 jaurtiketa Euskadik bi lortzeko, 10 Venezuelak bakarra sartzeko, eta bestetik aipagarria ere Euskadik errebotetan abantai handia izan dula, ez? Erasoko errebotetan 7 errebote, eta Venezuelak argi eta garbi izan marko du, gure selekzio baten aurka, errebotea ez baldin bada izan gai, kontrolpean izateko, beste selekzio garai eta handiagoen kontra, arazo larriak izango ditula, hori ez, fisikoki eta batez ere arlo hortan, ez, errebotetan. Aipatu du presidenteak, Arturo Aguado jaunak nola gizonezkoek ere gero udan Republika Dominikanen jokatuko duten, eta Pablo Laso entrenatzailea eukita gainera, Europako txapelduna den Real Madrileko entrenatzailea. Bai, eta urtea daramazki eta benetan txalogarria bere jarrera federazio honekiko, ez? Badakigu, Pablo, zenolako denboraldi luzea izaten. Bai, gero, 70 partidu bai. Hori da, eta hala ere bere denboraldi hortan, bere oporre horietan, Real Madridentzat lanean ibiliko den garai hortan bai, bera prest dago beti, eta Arturo Aguado argi eta garbi azkenengo urtetan beti esan du, ez? Pablo Laso oso integratua dagoela, oso implikatuta, eta benetan txalotzekoa goi mailan, elite mailan dagoen gure entrenatzaile puntero horrek berak ematen duen lana eta berak eskaintzen duen laguntza. Euskal selekzioa eta Venezuela. Aurrez aurre, 29 lehenengo zatia bukatu denean, bigarrena hasiko da. Baloia Venezuela jokoan, lapurtu egindu lehenengo baloia lapurtu Judith Monasteriok, eta nola gainera? Ez da? Lehenengo zatian ere horixe gertatu da, aurreneko minutuak 7-0 partziala Euskal selekzioko jokalarientzat izan direla, kanpokaldean da jaurtiketa, ez, labur gelditu da, errebotea ala ere, berriro ez dago jaurtiketarik hor. Kanpora atera, eta Monasteriok jokatuko du Azurmendirekin. Eta Norvegiagoka berdin hasi da. Lehenengo laurdenean ere egoera berdina, ez? Jaurtiketa, hiruko jaurtiketa bat, erasoko errebotea, berri ere beste jaurtiketa bat, baina portzentai hauek ikusita, argi dago gure taldeak beste nola iteko erantzun batzu topatu behar. Barruan? Bai, barnekaldean, beste vertikaltasun batekin behar bada ere erdi mailako jaurtiketare lortzen, beste erantzun batzu. Venezuela erasoan 29 partidua. Márquezek kanpokaldean ikusi du. Silva ez. Errebotea Euskaldunentza da. Ez dagoela pertsonalikor. Epailek eta Monasterio eta Azurmendi biak ere esperientzia handiko jokalariak. Antolatu nahian. Judith Monasterio. Kanpokaldean da, Azurmendik jaurti. Hau bai, hau sartu eginda. Berak ere esan du, ez da? Maria Azurmendik esan du, alako batean, behingoz. Bai, eta jaurtitzaile oso ona da, Maria Azurmendi. Azkenen urtetan beti 140 inguru hortan ibili da, eta gainea momentu beroetan, partidetako momentu garrantzitsuenetan beti erresponsalia hori hartuz, portzentai onak lortuz, da oso jaurtitzaile ona. Bestaldean erantzuna orain, errebotea, ala ere Silvari iritsi zaio, berriro ere 14 segundu dituzte, ez da sartuko, ondo. Oso ondo itxi du hor, errebotea, onintza Adurizek, Maria Azurmendi. Adurizek 9 puntu sartu ditu, lehenengo zatean bera da. Oraingoz, saskiratzaile onena, eta balorazioei begiratu ezkero, Azurmendik 10 dauka, baloia galdu du eta orain, Adurizek 11 dauka.
Bestaldean berriz, Venezuelan Corrales eta Silva dira gehien ikusten ari garen taldeak. 10 puntu dituzte balorazioan rankinean. Ondo ikasitako jokaldia berriro ere, hala ere jaurtiketa ez da sartu, errebotea Laura Pardok. Eta Venezuela lehenengo bi eraso hauetan pixka gehiago landu ditu erasoiek. Oain ere karreton pare bat ikusi ditugu, blokeo zuzenak ez dien blokeo batzuk eta landu, eta bueno, behintzat beste modu baten ere jokatzen badakila talde honek erakusteko asmoakin irten dira lehenengo minutu hautan. Itxura ematen dit, denbora gehiagoan jokatu dutela elkarrekin. Taldeak elkarrekin denbora asko daramala. Bai, askoz landuagoa dago taldea, eta badituzte beste errekurtso batzuk, eta gure taldeak, errekurtso minimoiekin behintzat aurpegia ematea, eta Artur Aguado lehen esan duna, hilabete hemengo jokalari askoia, partidak jokatu gabe, partio ofiziala jokatu gabe, hilabete bat ere badaramate, eta badute meritua, olako selekzio bati aurre egiten. 6-0 partziala, orain 2-batekoa lortu du hor, neska puska da gero, Cintia Polanco. Kababokoa. Esan dute gorputza sendoa eta zabala dauka, batez ere pixua ere bai. Jauzi egiterakoan ezain beste, baina posizioa hartzerako orduan. Bai, eta ez bakarri posizio eta berantza puntua bizi, eta bestentzat egiten du lana. Bai, blokeoetan, olako jokalari hain zabalak eta dien jokalariak, blokeo teknika hori eta ondo landuta dutene benetan oso erabilgarriak izaten dira ekipoentzat, eta batez ere jaurtitzaileek eta espazio egokiak ateatzeko. Ona, orain asistentzia, eta baita saskiratzea ere Laura Pardok. 36 eta 31. Bosgoitik beraz, Euskal Selekzioa. Defentsa ona oso Azurmendikor, eta personala egin dio, ezta? Bai. Hala, esango nukenik. Eta Azurmendik hortxe erakutsi du zenolako kalidadea. Pick and roll hortan Laura Pardokin emandun pase hori jokalari honek bakarrik eman dezakete. Benetan esku baten gainean, bote ondoren pase derra eta gero defentsan egindako lan ere bikaina. Eta badirudi, atzeen aldian landu dutela, ezta? Defentsa hori nola gainditu. Berriro ere, primeran, eta berriz ere Laura Pardok, atxenaldiko lana ikusten ari algara, zu entrenatzaile izanik, noski? Bueno, eta nik esango nuke Judi Monasterio eta Maria Surmendi biak kantxa gainean izatea Laura Pardo bezalako jokalari batentzat oso onuragarria, ez? Berak oso ondo jolaste ditu pick and rollak eta jarraipenak eta bar, eta biak oso pasatzaionak eta zentzu handiakin jokatzen duten biren kontrako olako egoera hoiei etekin handia atatzete bi jokalari hauek, eta Laura Pardo gor puntuak eta puntua pilatuko ditu ziurrenek. Monasterio eta Azurmendi. Kanpoan orain. Hirukoa da, barrura! Sartu egin du! Julene Olabarriak, UPV-ko egalekoak. Gustora noski. Lehen esan dakoa, horrek auspoa ematen dio taldeari, Arnasa eta Amargoitik. Lehenengo, zauxe da, diferentziarik handiena Euskal Selekzioaren alde. Orain Silva berak, bi gizon, bi neska barkatu gainean. Errebotea, Euskal kontuz, bai, argibili da. Esan dio norbaitek, atzekaldetik, abisatu dio Maria Azurmendiri. Kanpokaldekoa berrirore, hau ez, errebotea ala ere, Euskal Selekzioarentzat, Monasteriok. Jaso du Gernikako antolatzaileak, berriro beste 14 segundu izango dira. 10 eraso errebote, datua da gero. Berandu, ez da konturatu. Hor jaurti egin barzun, eta... Jendea esaten ari zen, Bai, ondo mugitu dute, baina hor Azurmendia irukoa jaurti barzun, da beste pase bakillo bilatzen saiatu da, eta azkenean denbora gabe. Ni bi gauza aipatuko nituzke, batetik Txakarrek ustez bere bostekoa topatu dula. Bi joko antolatzaile kantxa gainean, Julen ere jaurtitzaile handia, eta defentsa mota ere aldatu indu. Bi baten kontrakoak, oain gure taldeak egite ditu, eta nolabait oreka eta zentzu hori lortu du, ez? Bosteko nekin. Bai, eta erreakzionatu egin dut, pena, ez zuen espero behar bada hor, Laura Pardok. Baina pasea berri ere Azurmendina ederra,
joku hori oso ondo barneatuta du eta benetan pivotek barnekaldeko jokalarie puntu asko lortu ditzazkete neska honekin. Corrales orain, erasoan eta Bolivar. Erasoan egindakoa. Pertsonala, hori da. Beste itxura bat du. Iruditzen zait orain bigarren zatian landuagoa dagoela partidua Euskal Selekzioaren aldetik. Bai, bi talde gauza asko aldatu dituzte. Batetik Venezuelak ikusten erasoan momentu hontan anarki hori alde bate utzi du eta kontrolatuagoa jolastu nahi dula eta ez daki kontrolatuago jolasten eta horrek abantaila emate dio Euskadiri eta bestetik erasoa. Ona berriz ere. Konexioa. Bien arteko konexioa benetan datorren demoraldiari begira bi jokalari hauek talde berdina sartuko dituzte. Maria Azurmendik egindako asistentzia izan da hori, 4 eman ditu dagoeneko. 6 puntu sartu ere bai, 15ko balorazioa dauka. Eta Pardok 18ko balorazioa, 12 puntu egin dituelako eta 5 errebote jaso. 43 eta 11, 12 goitik. Hauxe da diferentziarik handiena noski. Gogor defentsan orain Euskal Selekzioa. Hegaletik, eskua atzetik, hala ere baloia oraindik, 9 segundu, Venezuelakoentzat izango da. Gogoan izan, lehenengo zatian goitik ere egon direla, 25 eta 29 Venezuelakoak, ara, ze pase txarra, edo defentsa ona, Euskal Selekzioa. Kanpokaldeko jaurtik eta, ez, Uztaian jo, eta baloia Venezuelakoena da. Azkar oso, Silva, pertsonala bai. Garbia, Judith Monasteriok egindako. Eta pase derra, baino Silvak benetan abiadura izugarria. Bera baloia bere taldea berreskuratzen dunean, bera ja palomero modun irtetzen zaigu aurreruntz, eta benetan jokalari bizkorra eta puntu asko pilatu ditzazkena, nahiz eta bere taldeak errebotean zailtasun handiak izan. Da bueno, ez dio hainbesteko etekinik ateratzen, baina benetan jokalari honek bere taldeak errebotean gaitasun handiago bat erakutsiko balu, puntu asko pilatu ditzazken horietako jokalaria da. Euskal Selekzioari begiratu ezkero, Monasterioko eta 11 urte ditu, Lene Olabarriak 30 dauzka, Azurmendiko 29, badago hor belaunaldi bat, ez da veteranoak edo eskarmentu handikoak direnak, baina gazteak ere badatoz. Bai, gazteak eta ez bakarrik selekzio seniorrean, baiz eta atzetik klube benetan lan izugarria egiten ari dira, esate bateako, Azpeitik aurten ere juniorretan iraurgi taldeak brontzesko domina lortu du estatuko txapelketan, eta benetan olako klubatentzat meritu handiko lorpena. Lauko defentsa egin diote hor, Silvari sartu denean. Hala ere oraindik, erasoan da hirukoa orain, ez da sartu, errebotea ona. Ona errebotea Landaetak, galdetu diegu, Ea, euren aurrekoak euskaldunak ziren edo, eta baietz esan digute, baina bai Landaetak, baita Karatek ere, baina, bai, Aitona Monak eta aitaren partetik. Ez omen dute informazio gehiagorik. Baina hemen daudenean aleginduko direla jakiten da bakizu oso egia esan berriketarako oso goxoak dira. Baina galdetu arren ez zeukaten ez euren abeizen horien berri askorik. Kanpoko jaurtik eta ez da sartu, errebotea Aldalurrek, atera egingo du baloia kanpora. 10. Ez, labur gelitu zaio zailena horre eginda zeukan Olabarriak eta orain kontrarasoan Venezuelakoak, pertsonala. Naiara 10ek. Urratxak ere egite ditu olako irtera irekietan. Oso amerikano ez da? Bai, uste epaileek ere, hortan badakite, dana pitatu ezkeo, jokalari batzuk arazo handiak egiko zituzketela, eta Silbak askotan egite ditu, baina jokalari benetan harritutan nago zenolako abiadura duen baloi askutan ditu dunean. Hor da berriz ere.
Bai, partidu ikusten ari garen danok begira, paseare bai. Partidu ikusten ari garen danok konturatu gara doai berezia daugala neska honek. Bai, doai berezia eta Venezuelak estatikoan arazo handiak ditu jokatzeko orduan, baino berako ondo ulertzen du jokua. Ez dut ikusten goi mailan jokatzeko jokalaria bere alturangatik eta Europa mailan arazoak izan zitezkeen, ez delako hortan fisiko, baino benetan izugarri azkarra, izugarri burua oso ondo erabiltzen du eta sentu handia ematen dio. Eta ikusi egiten du. Bai. Aurre ikusi. Segundu baldenago ikusten ditu paseak, doaia dauka irakurtzerako orduan, bai defentsan eta begira zema baloi lapurtu dituen, ezta? Eta gero asistentziak ematerako orduan ere bai. Euskal selekzioari begiratu ezkero zein aipatuko genuke orain arteko jokoan? Bueno, ni uste talde bezala jokatzen saiatzen ari dela, ez? Baina ni bi joko antolatzaileek Asurmendi eta Monasterio bila batea egon dinean, kantxa gainean, esango nuke minutu onenak izan dela, minutu onak izaten ari dela hortan, da, aldaketak egite denean, gaztek beste nolabaiteko joko ezberdin bat proposatzen dute, ez? Errebotean nagusi orain Jaiza Lazaro. Eta Monasterio lasai. Astiroago jokatzeko. Eta aipatzeko bai, Laura Pardon minutuak. Egin ditu minutuak benetan onak, bai Monasteriokin, bai Asurmendikin, asistentzia asko jaso ditu, eta ondo aprobetxatu baina. Ez dela hor personalik, gero zabaldu egin nahi zuen jokoa Diezentzat. Monasteriok, baina ezin izan du egin biik, defentsa ona egin diotelako. Monasterio eta Diez, biak Gernikakoak, gogoan izan Gernika 6. izan dela aurten Liga Nagusian, eta Gipuzkoa berriz, PV 9. 14 irabazita 12 galdu Gernikak, 9 irabazita 17 galdu UPV. Joan egin zaio, bai ezta? Ondoko marratik, hori da. Jarraitu egin diote bik atzekaldetik, lekurik gabe utzi dute, beraz Jabetza berrirore, eta azken minutuan gaude 3. laurden honetan, Jabetza Euskal selekzioak izango du. Eta hintxe defentsa aldaketa ikusteu, zonakako defentsa, lehenengo laurdena esan detena, ez? Beste defentsa mota bat, hori da. Defentsa kanpokoa. Oso itxia defentsa eta ez dago beste modurik hori erasotzeko, kanpoko jaurtik eta on batekin, eta kasu honetan hirukoa. Beste Jabetza bat izango du oraindik laurden honetan Euskal selekzioak. 8 segundu. Erantzukizuna nola ez? Betikoak, Roselis Silbak. Aipatu dizuegu, Estatu Batuetan ikasten ari den neska dela. Eraso luzea jokatu da. Azken Jabetza. Azken Jabetza izango du Euskal selekzioak. Ea ba, ondo bukatzeko gauza diren, kanpokaldean. Begira. Nor, eta ez da sartu ba. Hor, behar bada azkarregi egin du, ez da? Bazteukan oraindik beste segundu herri bat? Bai, behar bada beste pausotxo bat emateko aukera bazun, baina hor ere ikusi du berriro ere nola irakurri duen defentsan, pase hori, pase marraketa oso ondo zaintzen ditu, oso azkarra da, eta berehala pauso bat baloirun zemanezkeo, baloi asko eta asko lapurtu. Pederatzi, lapurtu ditu. Orain arte, 46 eta 34, partzial oso ona, 3. laurden honetan, Euskal selekzioak. Bai, lehenengo minutuak oso onak izan dira. Bostekorrekin, Monasterio, Maria Surmendi, Aduriz, Laura Pardo bera, eta Olabarriakin benetan bostekorrek beste punts bat erakutsi du, ez? Eta benetan zentzu handiz, eta gaina portzentaiak ere asko betu. Hortik aurrea aldaketekin hasi denean, dosifikatzeko asmoakin txakarrek, hor aldaketak egin izan ditunean, taldea berriro ere, pixkak eratu egin da, baino egia da Euskadiko taldeak minutu hauetan beste joko mota bat erakutsi du, atzekaldean ustez maila asko igo du, taktikoki, bai fisikoki bai, eta Venezuelak arazo gehiago ditu eraso errexak lortzeko gara. 2 puntu baino ez dituzte sartu. 3. laurden honetan 17 eta 5 partziala eta guztira 21 eta 5 ere bai. Bai, portzentai altuko puntu hoien iturria itxi egin du Euskadik, ez? Ta lehenengo minututan, lehenengo bi laurdenetan, kontraraso asko ondia, portzentai altuko jaurtiketan nahiko errexak kasu askotan, eta berriz oain, landuagoak lortu behar dituzte saskiratzaiek, ez? Eta kasu hortan Venezuelak arazo gehiago ditu, estatikoki eta jokatu behar duenean hor ez da gustora sentitzen, eta nagusi momentu honetan Euskadin jokua.
Horba, zaleak etorri dira. Talde txikietatik ere bai, noski, Euskal Herriko gainontzeko saskibaloi taldeetatik. Euskal selekzioa eta Venezuelaren arteko partidua ikustera. 46 eta 34 aipatzekoa. 17-5 partziala laurden honetan. Gustora zaleak eta gustorago etxeko taldea irabazten ari denean. Noski, hori ere beti horrela da. Olako festa batetik argi dago, batetik joku ona ikusteko asmoakin hurbiltzen gala danak, baino markagailuak garrantzi handia eta partida aurre ateazkeo hobe. Bai, izan ere, Euskal selekzioak oain 2 urte Dakarren, Senegalen jokatu zuen, orduan 2 partiduak 3 galdu egin zituen, igaz berriz BYU, Brigham Young Universityren kontrako partiduak izan ziren, eta orduan ere galdu biak. Penatuta dago Silva, bai aurreko laurdena bukatu denean egin duen jaurtik eta ez delako sartuta oraingoan ere antzera gertatu zen. Eta Uruñelak Kirolez kontrako falta pitatu du, guztiz bakarrik zijoalako, eta azkena eta jokalari benetan ikusten dugu hau oso ondo manejatzen du, batez eskubi aldetik abantai handiak lortzen ditu edozein jokalarian aurka eta parean diez bezalako defenditzaile benetan ona izan da, kaso askotan. Esan dugu, ezta? Veteranoak Judith Monasterio, esate baterako, gaurko eta biharko bere azken partiduak izango dira, Julene Olabarria ere bai, Asurmendi berak ere 29 urte ditu, Naiara Diezek 28 dauzka, eta gero gazte-gazteak ere Iparragirre eta Eraunzeta Murgil taldera gonbidatu egin ditu Txakartegi. Bai, etorkizun handiko jokalaria dira, Eraunzeta Murgil bera ere Iñaki Rodríguezen alaba, bere garaian ACB Ligan jokatutako jokalari handia, bai askatuaken, Kaceresen bertan ere bai, eta benetan etorkizun Iparragirre berak etorkizun handiko jokalaria, oraindik ere oso gaztea, baino bueno, belaunaldi horiek ere apurka sartzen junbardia talde senior hontan, batez etorkizuna mantendu nahi baldin badugu eta honi zentzu handi bat eman nahi baldin badugu. Justu hor, baloia jokoan ipintzeko kanpokoa, bai, garbi, hirukoa, orain Venezuelak hirukoa sartu du Duran, 8 puntu dagoenek. Eta zonakako defentsak jarraitzen dute, bigarren demonantan, minutu asko, blokeo askotan barnekaldeko jokalari asko igotzen da, baina behira, ez da beste modu hobeagorik hau erasotzeko, hiruko batekin. Naiara Diezek egin du bere 5. puntua da. 49 eta 29 berriro ere 10 goitik Euskal selekzioa. Gogoan izan bihar Tolosan izango direla, arratsaldeko 6-etatik aurrera. Sartu bai, baina gero behar bada ezkerrarekin egin behar zuen hor, ezta? Zenair Almeidak ez du asmatu Euskaldunen mesederako. Ederra pasea kanpokaldean, Aldalur zain dago, ez dio pasea ematerik, ez du pasea ematerik izan hor. Molinuebok. Olakotan gogorrago, kumarda, barnekaldi horietan askoz ez gogorrako, gorputza ere erabiliz, da kaso honetan Kristina Molino, bote altuegia. Zagutzen duzu hau ere. Bai, eta benetan jokalari, kalidade handiko jokalaria, baina oraindik ere aurra pausak eman behar fizikoki, ez? Fizikoki aurra pausoiek ematen baditu, benetan punta-puntako jokalaria izan daiteke. Bai, baina hau urrengo belaunaldikoa da, hobia gazteagoa da, 19 urte ditu. 10 goitik Euskadi. Urruneko jaurtiketa Uztaian jo eta kanpora. Oso ondo gorde du baloia. Bai, horixe, gorputzarekin gorde egin du baloia hor. Maria Asurmendik. Zergatik, konkerora? Bueno, betikoa, ez? Azkenian zure kirol bizitza hontan aurrea pausak eman nahi baldin badituzu, bera hobena santzeon, Iruñan, kluba desagertu egin zen, bere garaian, eta Huelvan benetan proiektu interesgarria, playoffa jokatu dituzte, berak maila benetan interesgarri eta ona eman du. Araza jokaldia berriro ere. Bai. Eta esaten una, azkenian, jokalari haue badakite, eta eskerrak, selekzio guzti hontatik datu oso aipagarria. Bakarra da, Euskal Herritik kanpo dabiena jolasten. Horrek esan nahi du gure herrialde eta klub ezberdinetan, estenatoki
desente bat emate dela gure jokalari hauei aukera emateko, ez? Baina hala ere, bueno, denoi gustatuko litzaiguke, aurten Gernika goikalde hortan ibili da, baina denoi gustatuko litzaiguke, titulo hoien, bueno, irabasteko asmoakin edo, klube jokatzen. Baina, Perfumerias Avenida eta hoien kontrasta goza egite gire, gala? Zaila, baina betikoa, ez? Dirua. Hori ba, horregatik pa. Txeko jokalarekin jokatzea bai, baina beti puntan ibiltzeko beste referente batzuk sartu barria, eta aurten Gernikak adibidez Miller eta Mosbikin benetan bi Ipar-Amerikar izugarri onak izan ditu, baina ja momentu honetan bata Avenidara junda Mosbi eta bestia Manfilterrea, Zaragozara, argi dago jokalari. Hori da. Diruaren hotza, ez da? Hori da. Baina hori saskibaloian, futbolean, gainontzeko kirol guztietan, gizonezkoetan, emakumeetan, hori gaur egungo legea da. Azurmendi. Ezin. Azkenean gorputzean emana izan dio, dena den pasea bada, jaurtiketa ere bai. Ez da sartuko, berriro ere oso ondo Arrate Agirre lanean gogor. Araskiko jokalaria, pertsonala. Egin diote Lazarori. Eta eraso bakoitzan 3-4 pertsonal badaude, momentu honetan kontaktu asko, esku asko sartzen dira. Eta bueno, lan asko inbar da olako saskiratzea lortzeko, baina taldea benetan bigarren denbora honetan, minutu hauetan bintzat, jokalari guztiez zeozer eskaini diote taldeari, lanean ari dira, zentzuz, energiz, eta benetan taldea, ni bain arte ikusitakoa bintzat, gustoko. 29 jaurtiketa, 6 kanpokaldetik. Asko dira. Euskal selekzioa bakarrik esan nahi dute. Bai, baina taldean estrukturare hola inda dago, ez? Barnek aldean bi jokalari bakarri daude, Laura Pardo eta Lazaro, eta beste jokalari dana dia jaurtitzaile nahiko onak kanpotik, eta txakarre badaki, talde honek aurkeztu behar duen proposamena hortik jumar dela, eta horrek ere bere arriskua baditu, ez? Portzentai onak ez dienean, badaki zer gertaiteken. Bai, baina hala ere gero baloratuenak barrukoak dira, Pardo eta Lazaro. Eta puntuak ere, Pardo 12, 6 Lazarok, esan nahi dut, oreka hori ikusten ari garela. Bai, ze askotan hola jokatu ezkeo, lau jokalari kanpaldetik eta bakar bat barnek aldetik, espazio asko eta asko sortarazten dira, eta Laura Pardon kasuan ere, lehenengo minututan ikusi hona, bai Azurmendikin eta espazio hori berala erabiltzen ditu, abantaiak lortzen ditu, eta pase honak jaso ezkeo, 2 puntu lortuko ditu ia beti. Gogoan izan, hilabete honetan bertan Getxon izango dela beste txapelketa bat, Gazteena, Aldalurrek orain, barrura. Berrogeita 15 puntua, barkatu, 55 eta 29 bideratu du. Utxartea horregatik eskatu du Venezuelak, ez da bideratu du partidua Euskal Selekzioak. Bai, eta Venezuela ez da gehiagi ulertzen, ikusita lehenengo bi laurden horietan, benetan berak kantxa gainean jarritako proposamen horrek eman dion emaitzakin, guztiz aldatu du estiloa eta Euskadin alde partidua argi eta garbi. Están pensando. Entrenatzailea entzungo dugu, Venezuelakoa. ¿Quiénes están en la cancha? ¿Ustedes dos? Trampa en todas partes, no me interesa. Dímelo foul, trampa. ¡Vamos, vamos! Aipagarria entrenatzaile galdetza zeintzu zeuden kantxa gaian. Eta trampa esan dunean, imaginatzeet berriro ere lehenengo bi laurdenetan ikusi dugun defentsa ikusiko daula. Trapak, bi baten kontrakoak, berak ere olako partiak erabili behar ditu, frogak egiteko, zonakako defentsa, beste nola egiteko defentsa, jakinda, hemendik gutxira, lehiaketa hori duela, baina ez dago inola zere gustora, taldeak erakutsi duen horrekin. Amerikaz txapelketa prestatzen ari dira. Kanadan jokatuko da Edmontonen, eta Olimpiar jokotarako sailkapena dago. Besteak beste jokoan hor, Amerikaz horretan. Ekuadorren igaz jokatutakoan, Brasil lehenengo, Argentina bigarren, Venezuela hirugarren. Errebotea, Euskal Selekzioaren alde, Lazarok hartu du.
Eta horri ikusi dugu eraso hontan ere Venezuelak egindakoa, bere garaian sovietar taldeak egiten zuen 8 esku pasako baloia alde batetik bestea pasatako sistema mota, ez? Bueno, talde honek baditu landutako hainbat gauza, ikustela, entrenatzaileak bere lana egin dula, taktikoki gauza asko dituztela, eta bueno, gustatu zaite nola esan duen, ¿qué están pensando? Bere azentuarekin, noski, baina argi ibiltzeko edo argi egoteko esan ez, ezta? Eta jokalarien aurpegia ere ikustekoa, disiplinatuak eta benetan dana kaso inez. Begira, ze kontraeraso azkarra atera duten orain. 45 eta 41. 16 goitik izan da diferentziarik handiena, baina orain azkarra bidea jokatzen. Ez dut ikusi personala adierazi aldute? Ez. Baloia ikutu duela. Eta Txakartegi aldaketak eginez orain. Berri hori Laura Pardo. Eta Txakarrek egindako proposamena ere argita garbi, 3 jokalari talde berdinekoak, kasu honetan UPV-koak, eta beste biak Araskikoak. Azkenean, asoziazio horiek, taldetxo horiek, olako selekzioetan bere etekina emate dute. Elkar ezagutu egiten dutelako hobeto, ezta? Ez du galdu baloia hor euskal selekzioak, ez dago pertsonali jaurtik eta horretan errebotea Aldalurrek. Berriro beste 14 segundu izango dira orain bai, orain adierazi dute. Ortegak egindako pertsonala. 5 minutu faltan. 11 goitik, pentsaliteke, partidua irabazteko moduan dagoela taldea. Euskal selekzioa esan nahi dut. Bai, baina bueno, partida hontan bertan ere gora berak ikusi du lehenengo bi laurdenetan, eta badakigu Venezuela. Harrapatu ditu hor Venezuelakoak, eta jokaldi erreza, saskiratze erreza, jokaldi ez da erreza noski. Atzekaldetik egindako blokeo bat izan da, eta blokeo hortan ez da komunikatzeik egon, eta inolako ez dute hor behar den moduko erantzunik eman horri, ez? Pertsonala da. Arrate Agirrek egindako pertsonala hain zuzen ere. Araskiko antolatzailea. Ezaugarriak aipatzekotan? Jokalari fisikoa oso gogorra eta erasoan ere bere kalidadea badu, puntuak eta pilatzeko, baina batez ere jokalari gogorra egunerokoan. Bai astelenetik ostialea, eguneroko lanian oso langilea, oso jokalari gogorra. Eta falta hontan ere argita garbi utzi du. Ez dio amore eman. Jarraitu egin du. Bai, kontrakoak abantaia ateatzen unean, normalean berak ez du etetzen, atzetik jarraitzen du, eta falta inbar baldin badu, benetazko falta egiten. Lehen aipatutako hasi dira, presio hori egiten, bai, berandu iritsi da hor oso. Ziuli Markano eta pertsonala. Baina Txakarret taldeari eskatu dio, momentu honetan ere Lara eta Arrate bia bakarrik geratu dia baloiakin, eta beste 3 jokalariak aurreruntzkun dia. Hor nolabait, poste errepetidore deitzen dugun jokalariren bat horre zelai erdian behar dute, hortik pasea azkarrago aurrekaldea eramateko, bestela boten bitartez normalean hor bai arazoak ematea. Baina esango nuke, atzen aldian landu dutela hori. Baloi hori nola atera, ze lehen utxarte batean ikusi dugu eta oso ondo egin dute, eta orain ere erosoago ari dira. 49 eta 44. Gorantza, orain euskal selekzioak berak egin du presioa goian, da, baloia, lapurture bai, ala? Ez. Epaile, ala bai? Ez, baloia Venezuelarentzat izango da. Venezuelarentzat izango da baloia, alaxe erabakit dute eta epaileek. Márquez. Personala bai, garbia. Ebatu eta heldu eta ez utzi, ezta? Behin egin ezkero, ez dezala abantailarik atera eta gero gainera jaurti 3. du Agirrek. Eta Márquez honek ere Duranek ematea esango nuke teknikoki jokalari onena dela. Naiz eta zenbaki ikusgarrik ez lortu, teknikoki jokalari landutako jokalaria, eta Venezuelatarren artean behar bada hori da gabezian diena, teknikoki ez diela jokalari oso landuak, baina 2 jokalari hauek benetan interesgarri.
Bi segundu jaurti egin beharko dute. Ez dira konturatu. Berriro ere kale. Oraingo honetan Ziuli Markanok. Eta noski lehen euskal selekziokoei publikoak abisatu egin dio, ezta? Kontatu egin dio 5-4-3-2 bat. Baina Venezuelakoi ez. Kanpokaldean jokatuz orain. Euskadi. Aurkitu dute. Nahi jokaldia. Pena sartu ez den. Ze bestela sartu izan balitz bita batekoa. Baina oso ondo jokatutakoa, oso ondo mugitutakoa. Nagusi. Ondo irakurri dute egoera, 2-baten kontrako hoietan, hasieratik eskatu duguna, ez? Baloia berehala gainetik kendu ezkeo, eta bestaldea eramanda oso zailak izaten dira, batez bigarren da hirugarren laguntzak, ez? Da, kaso hontan, zentzu handiz, Pena, Larak, aur gorputza ondo erabili ezkeo, saskiratzea ere lortzeko aukera bazu. Bai, horixe. Baina orain jaurtiketa libreak egin behar. Orain arte danak sartu dituzte. Hau ez ba. Madara ikasi da, ez da. Esataria dena. Eskerrak partidua ez da. Hainbesteko garrantzitsua. Lagun artekoa delako 60-54 gainera markagailuan errebotea euskal taldearen zada. Bai, Gezia euskal selekzioaren alde dago, beraz baloia berdea izango da, berriro ere. 3:30 partidua bukatzeko. Eta oso ondo. Orain ez dituzte zustean harrapatzen, euskal selekziokek badakite zer egin behar duten, eta dagoeneko 5-5 kontra jokatzeko moduan da, Txakartegiren taldea. Baina tematia dira, Bai, bere lanean jarraitze dute, naiz eta lehenengo fase hortan defentsa apurtu, jarraitu egite dute, ondo berreskuratzen dute berain posizioa, eta gero, epaiek ere esan beharkoet, pixkatu usten ari diela, eta hobe gainea olako parti bateako, baino eskuak asko ari dira erabiltzen, kontaktu asko, eta bultzadak ere, 2-baten kontrako hietan, hala ere Euskadi ondo irakurri du egoera. Entzun dezagun Txakartegi. Yulene aquí, estamos Onitza te quiero en el lado contrario, ¿vale? Y Laura, Yulene. Y estamos Arrate aquí. Yulene, sin moverte, bloqueo para salir aquí a Arrate, ¿de acuerdo? Después de este bloqueo, Yulene, sales para afuera. Cerramos. Para tiro de Yulene, si no, Onitza abierta, tiro. No quiero otra cosa, salvo canasta bajo aro, no quiero otra cosa que no sea 3. ¿No hay ninguno de los dos pases? Aquí, ¿de acuerdo? El que puedas. Escuchadme. Clara, atrás, Arrate, atrás. Sí, ¿está claro? Yulene, tiro, atrás, pase, atrás. Nik uste Txakarte konturatu dela, 3-4 ez da, partidua berez 16 goitik mendean hartuta dauka taldeak, baina azken 3 minutu hauetan ere eutsi, ez da, eutsi erritmoari, eutsi tensioari, eutsi lehiakortasunari. Bai, taldeari estimulo ezberdinak eman bar zaizkio, naiz eta partida irabazita auki, ez? Eta, horre jokaldi bat ikusiko Olabarriantzat hirukoa jaurtitzeko, eta hori izan helburua, ez? Uztaian jota kanpora. Azkar jokatu nahi dute orain Venezuelakoek. Silva. Barrukaldean orain Rivera ari da. Venezuelakoentzat ez. Errebotea Silva berak, txikienak, antolatzaileak. Gainean dauka Agirre. Irekitako jokoa. Ez da hau ere. Errebotearen borroka gogorra. González eta Guzmán ziren hor. Borrokan, González eta Rivera barkatu. Eta Rivera hau benetan langilea. Ez dakiz zema jokalditan ikusi doia lurretik, baloia mila, ez du inolako bildurri kontaktu hori jasotzeko. Eta beraien baitan jarraitzute landa lan. Ez du ikusi hor Silvak pasea, ze bakarrik zegoen eta eskatzen ari zen gainera Rivera. Hirukoa da berriro, ez. Bai, personala, noski, erreboteak garbi zeukan hor eskuartean hartuta Onitza Adurizek. Eta jaurtiketak izango dira, 9-8 gaur Txakartegiren taldeak, 12-8 Venezuelak.
jokora berriro ere Naiara Diez, Gernikako jokalaria, eta jaurtiketetan Onintza Aduriz. 11 puntu sartu ditu, 12 orain, 15-eko balorazioa dauka. Jaurtiketa libreetan bete-betean asmatu du, 7tik 5, bikoetan eta 3koetan. 3 alegindu da, ez du bat sartu. 12 egin ditu Euskal Selekzioak gaur, 6-35 kanpo kaldetik. Asko. Bai. Asko dia, baina esan deguna, talde honen estruktura hola inda dago, eta bueno, gaur egun gainea Saskibaloian 3ko jaurtiketa horrek egun garrantzia ikusita. Jaurtitzaile honak izan da, asmatu ezkeo, edozein taldean aurka frente egiteko gaitasuna erakutsi dezakete. Eta gero erreboteak ere bai, nagusi da Euskal Selekzioa, 32 defensan da 14, erasoan zapaldu egin du bai. Eta Pozik Txakartegi bere taldeko neskei, defentsa ona egin dutelako, txalo emanez eta eskertuz. Defentsa bikaina, bi baten kontrakoak haueke bai, baloian kontrako norabidean jokalari bati juten zaionean baloidun jokalaria beste batek laguntza egiten du, eta kasu honetan, hori lortu dute, beste taldeak baloia galtzea. Azken 2 minutuetan sartuko gara, errebotean nagusi, jaurtiketetan ere bai, 3koa da, hau bai! Barrura Agirrek egindakoa, 3 puntuko jaurtiketa, ondo berriz ere. Erantzuna? Ez. 22tik 3, oso txarrak, kanpokaldeko datuak, bataz bestekoak Venezuelak. Venezuelak bi arlo ditu benetan txarrak, 3ko jaurtiketa eta bestetik errebotia. Garaiera gutxi, fisiko gutxi, hortako eta oin dantzan ipinita dauka Venezuela Euskal Selekzioak. Orain, ni dagoeneko uste dut ospatzen ari direla Euskal Selekzioko neskak, ondo merezita noski, baina ikusi dute, ezta? Ikusi dute partidua mendean hartu dutela, jendearen gustora dago. Lehen sartzen ez ziren jaurtiketak orain sartu egiten dira, eta lehen ateratzen ez ziren jokaldiak orain bai. Venezuelak ere fisikokin uste berakada handia mandula, eta ikusi beharko du biharko partidan, berriro ere Tolosan jokatuko duten partidan, zenolako errekuperapena egiten dute bi taldeek, ustez Euskadik hortan badula, errotazio gehiago, jokalari fisikoki hobiak, naiz eta hauek ere garaiak ez izan, baina fisikoki askoz ez hobeto landutako jokalaria ditugu, eta Venezuelak ikusi beharko dugu gaurti biharrea zenolako errekuperapen fisikoa egiten du. Tolosan bihar, berriro ere Euskal Selekzioa Venezuelaren kontra, arratsaleko 6etan izango da partidua. 67 eta 44. Pardo da jokalaririk baloratuena 12 punturekin, eta 7 errebote hartu ditu. Euskal Selekzioan gero Azurmendi ere bai, eta baita Aduriz ere. Silva noski Venezuelan, aipatu dugu behin eta berriro, nagusi. Jolasean, azkenean ikurriñarekin da Venezuelako banderarekin. Bat eterdi partidua bukatzeko irabazi egingo du Euskal Selekzioak. Eta hementxe ditu gaztetxoak ere kantxa gainean, 3 gazteak kantxa gainean, da behintzat debuta ere senior selekzioakin egiteko. Eurentzat noski beti gogoratuko duten unea izango da. Eneritz Larrañaga alde batetik, eta Maria Eranz eta Murgil ere bai. Sara Iparragire ere bostekoan dago orain. Ea ba, gutxienez saskiratzeren bat egiteko moduan diren. 10. Keinua. Ezin pasea eman. 7 segundu jaurti egin behar. Barrura. Maria Arantz eta Murgilek egindako jaurtik eta bere lehenengo 2 puntuak dira. Eta Maria azkenengo astetan Hungrian ibilitakoa da, 3-3 kontrako Europea jolasten, estatuko selekzioakin, eta benetan jokalari lehen aipatu dugu, Euskal Herri mailan benetan azkenengo urtetan izan dugu jokalari honenetarikoa, oraindik ere gaztea lan asko egin beharko du, bai fisikoki eta bai teknikoki, baina benetan jokalari oso interesgarria. Badatozela gazteak ere. Bai.
azken jabetza izango du Euskal selekzioak 79 eta 54, barrukaldera, kanpoan egiteko moduan dira, hor da, bakarrik, ez da sartuko Eneritz Larrañak egindakoa, hau bai! Laura Pardok berriro ere saskiratzea, 71. puntua da, azkenean egurra, Bai, hirugarren da laurrenean, Venezuela benetan bai fisikoki eta bai taktikoki beruntze egin du, eta gure selekzioa berriz, aurrea pauso handia eman du arlo guztietan, bai fisikoki, errebotetan, garaie, portzentaiak ere hobetu egin ditu, eta esango nuke, hirugarren da laurden hortan, jaunda jabe izan degula gure taldea portzentaiak, esan deguna oso portzentai txarrak kanpoko jaurdiketetan, baino berriz bai berreskurapen arlo horietan, baloiak berreskuratzen, errebotean eta batez ere talde bezala erakutsi duen aurpegi hortan, esango nuke gustora goteko partida izan dela, talde bezala jokatu du Euskadiko selekzioak eta benetan oreka bikaina, ederra eta festa handia eta goraipatu barreko partida. 71 eta 54, azken emaitza 71 eta 54, esan bezala, iraz egin dute bai Euskal Selekzioko jokalariek eta nahi genuke Laster batean protagonistaren bat hemen izatea. Judith Monasterio esan digute bere azken partiduak izan daitezkela gaurkoak eta biharkoak. Arratsalde on da, zorionak lehenengo. Eskerrik asko. Partidu polita eta gainera 71 eta 54. Bai, bueno, hasi gara burrukatzen gogor, ikusi dugu kristolako intentsidadeekiela Venezuelakoak, eta bueno, horretara apurtxu bat amolde egin gara, eta bueno, apurke lan eitzen, bitu, alzan izena gitzeo gaiti, baina oso pozik, ondo indugu. Bigarren zatian gainera itxura batean euren jokoari eutsi egin diozue, igarri egin diozue eta desente hobeto. Bai, hori esan dotzute moduen, ez da? Azikeran, ez gauza itute igual kontatu fiziko askora, ez? Orden, bueno, asko kosteiaku azikera baten, baina, bueno, deskantzutik aurrera, esan dugu, igual gogorrako enbior dugu zela gauzak, eta azken finen, amolde guen gara da bitu. Eta azkenean festa, esan nahi dute ikusleentzat eta telebistaz ikusi duten entzat ere festa? Bai, bueno, egiz esan oindala asko ez dugu irabazten urdien zierre partidu bat selezioarekin, eta bueno, oso posik, azken finien lan asko inde, lortu dugu gure garaipena. Bihar beste partidu bat, gaurko eta biharkoa zureak azkenak izango omen dira? Bai, bueno, bizer beste partidu bat da, eta ez da izango berdine, zerotik azten gara berriro, eureke ikusi da gero lako diferentzize gogorra betorko jakuz, eta bueno, gu mentalidadiegaz etorko gara oso ondo, eta bueno, ia aldogunein beste kristolako lana. Eskerrik asko ba. Bai, zeueri, eskerrik asko. Azkenean garaipena esan bezala, 71 eta 54, Aitor, ikuskizuna eman du Euskal Selekzioak. Ikuskizuna eta bueno, jokalari gazteak ere esautzeko aukera izan dugu. Batetik, oain Judith Monasterio ikusi dugu, jokalari, bueno, ja urtasko daramazkina maila ezberdinetan, penalitzateke aurten bere azkenengo demoraldia izatea, gaina ikusita zenolako maila erakutsi dugu, gaurkoan. Zentzu handia ematen dio, taldeari taktikoki benetan jokoa dominatzen duen horietako jokalaria, eta ikuskizuna arlo guztitan, kiroldegian jende asko, gazte asko, eta hori beti ona da gure kirolantzat, eta batez ere emakumezkoen kirolantzat. 71 Euskal Selekzioak 54 Venezuelak bukatu da partidua gogoan izan bihar Tolosan nahi duzuenok 6etatik aurrera. Eskerrik asko Aitor Uriondo zuei eta zuei danoi ere bai, urrengo batera arte agur, irabazi egin du Euskal Selekzioa.